Amabigarren bikotia aurkeztuko boin. Olatzazkue eta Matxin Etxebeste dierak. Lezo eta Oiartzundik datoste. Olatzek eta Matxinek 13 eta 14 urte dituzte. Txikitxatik dabiz dantzan, Oiartzungo haurtzaro ikastolako eta Lezoko Muriska dantzataldietan. Bakarka, bixak, aurrezko txapelketetan parte hartu izan dabe elkarrekin. Eta 2017 aurrera elkarrekin dabiz suelto txapelketan. Irakasleak Lourdes Esnaola eta Iker Belintxondie.